Sancho naiz F agentziakoa, eta Rodrigori galdetu nion, ea nolakoa izan den jauzi hain bortitza hau bere karreran, labur metraiak egiten zituen, eta bain batean hau egin du, 8.000 kopia mundu osoan, eta Sundancen ongi onartua, eta bueno, berriro honek frogatzen du inork ez dakiela, zeren a priori, lirudike filma egin dugula, arrakasta bat egiteko egin behar diren gauzak eta justu kontrako egin. Hasieratik, gertatzen zen ez zinezkoa zela filma egitea, txorakeria zan, zentzugabekeria, eta beraz, arrazoi ezin hobea jauzi hura egiteko. Eta elur bola bat izan da, aziz joan dena, era geldi ezinean, baina ez da izan ez meditatua, ez kontrolatua. Gure energia, zehon zuzenduta alik eta filmik onena egitera, eta konbentzituta genden naiz eta gure tresna zentzugabeenak eukita, material onan geneukala, intentsitate handiko thriller bat egiteko, eta ikuslea urdailean joko zuena. Kaixo Rodrigo, zorionak filmagatik, oraindik xok egoeran nago, eta ni ez dakit Hitchcock ekarri dit gogora, ez dakit zure referentzia haute dan. Bueno, Hitchcock badakizu, alako erronka tekniko eta narratibo hau bezalako bat zehatu nahi baduzu, gauzatu nahi baduzu, honen ari erreparatu, eta honena Hitchcock da. Eta Hitchcockek zentzu gaueko ikuspegi hori hartuzun naufragos filmean edo Lasoga filmean plano sekuentzia bakarrekoa. Baina gertatzen da horrelako film bat egitean oso bakar sentitzen zarela. Erreferentzia horiekin hasten zarenean, naufragosen bezala, ikusten duzu osagai asko daudela zuk ez dituzunak. Esate baterako, 9 pertsonaia egon daitezke, orduan birekin egon, gero beste bitara pasatu, batean ekaitza dago, eguna da, arratsaldea, gero gau ez izarrak ateatzen dira, naufrago sortan, orduan osagai asko daude, baino hemen daukagu antzezle bat eta kutxa bat. Eta muga beren sudurretik 3 zentimetrora dago. Eta ez da gardena, beraz egin behar dena da lehertarazi horma horiek eta saiatu kokapena beste edozein filmetan baliz bezala, New Yorken gertatuko baliz bezala, edo oianean, edo planeta izugarri handi batean. Konfiantza hartuta historiaren tamainan, hasieran esaten zidaten, hau ze, esperimentala izango da? Eta beti esaten nian, ez izango da Indiana Jones kutsa baten barruan. Nik ez nuen naufragosera eman kutsara, baizik eta con la muerte de los talones. Zaila izan zen lan egitea Ryan Reynoldsekin, ez oso ona da, nik The Brains filmean ikusi nuen, 16 bat personak ikusi dute film hori, beste Ryanen amak, eta hor ikusi nuen emozio komprometituenak gauzatzeko modu bat, eta timing zentzu estralurtarra. Eta osagai gutxiekin egin behar dezunean film bat, xehetasunaren kontrolauki behar duzu, erritmoa. Los Angelesera bihurtu genuen atzamarrakila erreta pizgailuaren gatik, eta hori izan parte fisikoa, baina parte emozionala asko zokerragoa izan zen, zeren eta muturreko emozio asko jasan behar zituen. Kaixo, arratsaldeon. Galdetu nahi nizuke, ea historia hau duela denbora zeneukan, edo duela gutxi otu zaizun eta ordun egin duzun. Baina zorionak, zure lanagatik gustatu egin zait, nik uste dut denoi gustatu zaigula. Ez esan idatzi. Gidoia ez da nirea, beraz, ideia ez da nirea, eta egon seguru
film bat egin nahi baduzu, ordu terdikoa eta kutxa baten barruan gidoi perfektua behar duzula. Filmaren noblezia paperean zegoen, eta horretarako behar duzu mekanismo perfektua. Eta Barryren kasuaren oinarrian dago jakiteko jakin mina. 8. minutuan uste duzu ezin izango duzula jasan, gorputzak eta hasten urduri jartzen zarelako, eta baina ezin duzu aldegin nahi duzulako jakin zer gertatuko dan gero. Hori gertatzen da jada idazkeratik, baina ideia era desberdin askotan filma daiteke eta bata da kanpoan gertatzen dena filmatzea. Horrek oksigenoa ematen dio barnealdeari. Niri, iruditzen zaidan modu perfektua dana porrotera bidaltzeko, eta nire ustez horrek filma askoz txikiago egingo zuten. Eta niri filma handia iruditzen zait, horrek ez du zer ikusirik zentimetro kubikoekin, eta beste moduan filmatu izan baliz, izango genukeen, telebistarako atalon bat eta besterik ez. Rodrigo, uste du zure filmak merito handia duela? Niri rek ekarri dit gogora, adierazpide berriak bilatzea delako, eta baita gogorarazi dit Txileko mehatzariek bizi duten egoera. Haiek ere lurperatuta baitaude. Beraz, filma oso pegatuta dago errealitateari, oso itxatxita. Txileko partea nik neronek diseinatu nu, bai. Ez, gauza horiek gertatu egiten dira. Ezin diezu aurre hartu. Baina jakina berriro ere, frogatzen da, errealitateak beti gainditzen duela fikzioa. Errealitateak beti aurre hartzen dio gainerakoari. Eta Txileko episodioak bere filma. Dakar, baino Bilbo aldarek ere, El Gran Karnaval egin zuen. Historia oso polita da, eta danik datorren urtean egingo du, Danny Boylek. Nik zoriontzeaz gain, idatziko dut, esatearen partez, baina hala ere galdera labur bat egingo dizut. Oso ongi esplikatu duzu, kamerarekin kanporateatzarena, eta horrek porrotera eramango lukeela diskursoa, eta nik pentsatu nahi nuen, Roger Cormanen lau sesion, mobilik izan balu Roger Cormanek. Nik uste dut, funtsezkoa dela mobil bat izatea, eta kasu honetan telefono mugikor bat, historiak garapen bat izan dezan, espazio itxi horren barruan. Bai, zinemaren historian badaude film gutxi batzuk, sekuentziak izan dituenak, hilkutxa baten barruan. Eta haietako luzeenak iraungo du 7 minutu. Eta segurazko izango da King Bilor, ez daukat registro osoa, baina ia seguru nago nire karrera laburreko arrakastatako bat dela film bat egitea kutxa batean sartuta eta aktore bakarrarekin, ez da lorpen handia, baina nirea da. Berriro ere, estena horiek egiten hasten zarenean nahiko bakarti sentitzen zara, ez daude erreferentzia asko. The Vanishingen amaieran badago halako sekuentzia bat, baina 2 minutu irauten du, eta Kill Billen ere premisa ezinezko bati 7 minutuko estena ematen dio, oso ona da, baina 94 minutu eman behar badituzu kutxa baten barruan gauzak asmatu behar dituzu. Eta guken genuena izan zen zentzu komunetik aratago jun. Historia beraz pentsatu nuen eta ikusleengan piztu nahi nituen emozio ez. Gero tresna zinematografiko egoki ez hori lortzeko, pentsatu gabeia posibleak ziren edo ez kutxa baten barruan, ze hortan zentratzen bazara zure burua mugatzen duzu. Zentratuko zera mugapenetan, eta ez genuen mugapenik nahi, guk nahi genuen jariatu askatasunean. Alegia, lehertarazi hormak. Eta beharrezkoa baldin bada giratzea autorearen inguruan ezinezkoa da, baina tresna egokia zen. Eta
kamera sorbaldan filmatu behar baldin bazen, eta planteamendu oso organikoekin, sekuentzia bati indarkeria bat emateko, ezan pentsatzen jakina ezinezkoa dela kutxa baten barruan horrela grabatzea, edo garabi bat erabiltzea, eta bakarrik geroago bilatzen zen nola egin kutxa baten barruan. Eta hortarako diseinatu ziren 7 hilkutxa desberdin, aurrera eraman alizateko beharrezkoak ziren plano ezinezko horiek, beharrezkoak zirenak film ezinezko bat egiteko. Bata zen horma mugikorrak, kamera mugitzeko hormak jarri eta kentzen ziren bitartean, eta hartara traveling bat egin zitekeen, denbora errealean gertatzen zena, obsesioetako bat zen film latz bat egitea, fisikoa eta ukigarria. Esperientzia fisikoa behar zuen izan. Ez da ikusteko film bat, da esperimentatzeko film bat. Ez da begi ez ikusteko, ez zurrez, giarrez, odolez, gorputz osoaz ikusteko baizik. Helburua da ikusleak zinemaretotik irtetea 2 kilo gutxiagorekin. Nik galdera egin nahi nien ekoizleei, ez dakit zergatik, baina nik uste ez dela izango Espainiar zinemako filmik garestiena, orduan alde hortatik oso pozik egongo zarete ez, emaitzarekin. Eta arrakastarekin, noski, nik uste dut arrakasta izango dula. Eta galdetu nion, uste zuen, itxaropenik ote zeukan filma egin zenean, halako film komertzial bat ateako zela. Gurezat behintzat ez dugu pentsatzen komertzialtasunean, baizik eta zer gustatzen zaigun ikusle moduan pantailan ikustea. Eta gidoiak, Chrisen gidoia oso nahi ditut zaigun, eta batez ere Rodrigori pasatu genionean, eta hain seguru zegoen ez nola egingo zen eta nola gauzatuko zen pantailan, dimensio komerziala jakina aziz joan da, baina azken batean grinaz egindako film bat da, eta maitasun askoz, eta ikusiko dugu nola iristen den. Edo nola ere, eta garestiena ez badere, garestia izan da. Ze gure apostu personal, profesionala izan baita. Eta jakin, eta noski oso pozik gaude filma izaten ari den maitzekin. Arratsaldeon. Gerra garaian era guztietako torturak izaten dira. Eta, galdetu nahi nuen, ea zenekiten, ea halako kasuren bat gertatu den. Hor salaketa potoloa egiten da filmean. Alegia Amerikar gobernuak paso egiten duela egoera horietatik. Eta zan jakiteko ea zuek uste duzuen, edo gidoilariak atea duen egoera erreal batetik. Eta gero nahi nuke jakin, nolako lurperatze pentsatu duzun zeure buruarentzat. Nik kremazioen aldekoa naiz. Izan ere, film honen ondorioa pentsatzen ari gara, eta krematua izango nizake izenbururi komerzialena. Termino hiskokiarrak erabil. Magabi bat, da, Hitchcocken magabi bat. Nire asko gustatzen zaizkit thrillerrak eta baita musikalak, baina horreanek ez du kantatzen. Baina badago beste parte bat, egia politikoek 6 asteko baliagarritasuna izaten dute, segituan agertzen da beste informazio berri bat, zure usteei argi berria botatzen diena. Baina premisa oso mugatutako istorioek helmen alegoriko eta metaforiko oso indartsua dute. Richard Matheson istorioak irakurtzen dituzunean, 50, 60 Diablo sobre Ruedas ikusten duzunean, haren kontakizun batean oinarritua, azkenean oihartzundu egiten da zure ikuslearengan, ez da oso begien bistakoa, baina oso sakona da, eta adarkatu egiten da, eta sustraitu egiten da. Hala gertzat, El hombre menguanten ere gertatzen da, eta Romeroren filmetan, 70etan.
eta zombiak ikusten direnean, zentro komertzial bat erasotzen, hor badago halako iruzkin sozial asko zentersuago bat. Nire ustez, azken batean, hau tensio handiko thriller bat da. Eta horregatik jendea konprometitzen da personaiarekin. Paul Conroyren benetako etxaia burokrazia da. Eta jendeak hain hurbil eta empatiko sentitzen da personaiaren ganako, ez bizirik lurperatu dutelako, eta antzeko oroimenak dituelako, espero dut lezatea. Ez, denok saiatu gara, telefono konpainiaz aldatu nahian, eta beti saiatu gara, bat sakatuz, bi sakatuz, eta saiatuz etxiki gizaki batekin hitz egiten, eta azkenian konturatzen gara, bere arazoa gerala eta haren helburua dela beste persona baten arazo bihurtzea. Beraz, filmean dago halako frustrazio sentipen bat, nola komunikazioa ezinezkoa den, nola tresna bat daukazun, komunikazioa arrazteko diseinatu dena, eta azkenian berdin dio kutxa baten erdian, edo kanpoko espazioan, edo ozeanen erdian egotea. Hori ideologioetatik, herrialdeetatik, sistema politikoetatik haratago doa. Eta zure burua ikusten duzu, ezagutzen duzu hor. Eta personai batek handik 9.000 kilometrora eta benetako ondorio ez arduratu gabe hartzen du erabakia. Gauzak ere ez dira zehazki horrela gertatzen, baina denok sentitu izan gara antzeko egoeretan. Horregatik, besteak beste, jendeak amaitzen du ia azkazalik gabe. Hurrengo galdera, mesedez? Kaixo, nola lortu duzue filmaketari tensioak entzeko? Pentsat, irudikatzen dut, filmatu zari zinetela gauza hori, dramatismoa, tragedia, ez dugu lortu. Ez benetan? Ez da filma 8 edo 5 astetan egin dela, 17 egunetan egin da. Horrek esan nahi du, 8-10 plano eguneko egin beharrean, batzuetan 15-17 egiten dira, egiten ziren 30-35 sistematikoki egunero. Egun batean 52 plano egin genuen. Ark gaileta fabrika bat ematen zuen, denbora guztia zan errodatzeko. Eta baldintzak oso agonikoak izan ziren. Ez dezala, ez dela berriro gertatu. Batez ere Ryan entzat. Fizikoki oso gogorra izan zelako, berriro diot, itzuli zen oso kaskartuta Los Angelesera. Baina hori gertatu zen filmaketa osoan, ez du sekula hainbeste sufritu izan bizitza osoan, 17 egun haietan bezala. Ze tensio, ze konzentrazio izan behar zenuen, zeure buruarekin eta besteekin, ahalzena eta ezinezkoa zena egiteko, kanpokoa, muturrekoa zelako egoera, eta behar bada bate beste bidean geratuko zitzaigun. Baina uste dugu merezi duela, uste dugu orain. Hilzorian gaudenean eta badakigunean behar bada beste 5 urte bizigintezkela beste modu batera ikusiko dugu. Beraz, ansilotik horik ez dituzu hartu? Pastilla pixka bat banatu dituzue? Ez, baina egoera zan hain tensoa filmaketan, non askotan ikusten zenuen filmaketaren kideak setetik alde egiten, ez dutelako jasaten zegoen tensioa, naiz eta argiztapena ikusi, eta beste bat mikro batekin ikusi, eta hori guztia, hala ere, konboko pantalla begiratzen zutenean, hain agonikoa zen bizitzen zutena, eta hain sinesgarria, bortizki sinesgarria, Ryan Reynoldsek egindako interpretazioa, nun tarteka gogoratu behar zuten, bizirik zeudetela oraindik eta haiz pixka bat hartu. Esante dizu zeren eta Funny Gamesen, Heineke, estena gogortako bat, beak parre egiten zuen entzazlekin, eta horrela, eta jakin nahi nuen, trukoren batera bilizen nuen, baten sio hori gutxitzeko. Zeren eta Ryanek, seguru naiz, lehen personan bizi izan duela tensio hori, oso gogorra. Ez genuen ezer erabili.
oso espazio gutxi zegoen kutxa hartan, eta espazio gutxi zegoen parretarako. Orain parra egiten dugu, elkarrekin egiten dugun elkarrizketetan, eta Estatu Batuetan egiten ari garen turrean, biran, baina bere garaian ez zegoen barrerik, ez zegoen lekurik, bakarrik leku bakarra zen filmatzeko. Ez genuen ensaiatu ere egin. Erabaki genuen ez genuela ezer ensaiatuko. Ryanek deskubritu nahi zituen gauzak errealitatean bezala, eta horretarako, eta hori guztia denbora errealean. Eta elkar ulerpen hain handia zen batzuetan, non zuzenean ez genituen ez da frogak ere, hartuneak ere erakusten. Eta hartara filma evoluzionatuz joan da, organikoki, modu basatian, bestalde, baina sentimendu agoniko hori, eta amesgaizto sentimendu horrek ailikatu egin du filma eta hori sumatu daiteke. Hori proiektzioa bukatzen danean, masagista baten gana, joan behar duia. Bueno, esaten ari zanaren hildotik, galdeturen izun, kronologikoki filmatu duzue, argumentuaren arabera, edo hori bat. Eta gero, bueno, suposatzen dut, 17 egunetan filmatu behar bazenuten, dena oso prestatuta aldez aurretik eraban beharko zenukela, edo gauzak altatuz joan zara, arian, eta hirugarren galdera. Gero gogarazi beharko dizkidazu, eta hirugarren argiztapenaren inguruan, filma ikusteko orduan, bat dirudi, esplikatu pixka bat, argiztapen mota desberdinen erabilpen dramatikoa. Beti jokatuz mugikorraren argiarekin, argitxo berde horrekin, linternarekin, eta nola zan lehenbizikoa? Ia kronologikoki filmatu duzun. Bai, oso laguntza gutxi geneukan, dena ziren arazoak, proiektua zinezkoa zelako, beraz aprobetxatu genitun hartune guztiak. Eta jakinako kapen batean zaudenean kronologikoki egin dezakezu. Eta hori beharrezkoa zen, historiaren garapen erreala ongi garatzeko. Hori zaila da ez kutxa baten barruan egitea, baizik eta denbora errealean egitea. Ryanek moztu eta kopiatu egiten du bere buruarekin, posizio ezin duzu, plano bakarra da, ezin duzu beste ikuspegi bat, egurra delako, beraz, beti egon behar duzu personaia horrengan, eta emozionalki gaina oso gogorra da, ze arrazoietako bat elipsiarena zineman, da denbora hila kendu egin ditzakezula. Film konbentzional batean, aktore bate negarrez hasten bada, orduan, moztu dezakegu kanpoalde batera zentraparkean eta gero berriro. Baina hemen dena, hemen ikusi behar dugu nora usten den, nola errekuperatzen den eta nola jarraitzen duen. Beste galderak zer ikusia zuen 17 egunekin? Bai, 17 egunez filmatuta, dana oso prestatuta zeneukan edo asko improvisatu zenuen. Dena ongi murtsikatuta eraman behar duzu. Eta 17 egun baldin dituzu, muntatzaile baten burbuinarekin grabatu behar duzu. Ze gero puzlea berregin beharko duzu, ezingo duzu dena ikuspegi posible guztietatik filmatu. Horrek ez du esan, nahi margenik ez egoenik, erreakzionatzeko denbora errealean, errealitatearen aurrean. Obsesioetako bat, hau bezalako historia bat aurrera eramateko zen, filma bere burua berrasmatzea, bisualki, estilistikoki, personaiarekin eta historiarekin garatuz. Beraz, beti oso egon behar zen duen, zerbait errepikatzen baldin bazen, moduren bat aurkitzeko, beste lurralde batera eramateko, baina ezurdura oso zorrotza. Argiztapenari dagokionez, arrazoietako bat, filma esperientzia fisiko bilakatzeko zen, jendea proiektatua ikusteko Paul Conroyren burmuin ondatua. Eta haren esperientziak izatea, ikustea ark ikusten zuena, eta jakitea ark zekiena, identifikazioa erabatekoa izan zedin. Horregatik, kutsatik ateratzea dana ondatuko zukeen, eta argia funtsezkoa da hortan. Filma arrunt batean, iluntasun faltsua duzu,
Eta ikusten duzu protagonistak ikusten ez dituen gauza batzuk, baina honetan ilunpetea dagoenean bestasuna dago, eta ikusten duzu beak ikusten duena. Ark entzuten baldin badu bakarrik, guk ere entzun bakarrik. Eta argi erabiltzen dugunean da modu praktiko batean alegilea. Kasuen 90%, txiskero bat dugunean, hori da argi iturri bakarra. Orduan, diafragma daukagu ahalik eta txikien, handien barkatu, eta orduan, alor sakontasuna oso murriztua daukazu, eta bizitzen ari zara beti amildegiaren ondoan, oso oreka delikatuan. Hau bezalako film bat egin nahi baduzu, hobe duzu, iluntasunari bildurrik ez izatea, zeren eta egoera oso muturrekoetan egongo zara. Erabiltzen duenean mobila argi iturri bezala, bakarrik ikusten dugu benetan telefono horrek zer erakusten duen. Argi hori jakina ez dator benetako mugikor batetik, baizik eta LED sistema batetik, baina ikusleak ikusten du berdin-berdin. Eta hortik kanpo dagoen guztia bestasuna da erabatekoa. Berdin gertatzen da linternarekin, ez du ondo funtzionatzen, eta ia Paul Conroyren bizitzaren metafora bilakatzen da, eta pistea linterna hori izan, halako kandela bat pistea film konbentzional batean. Dana da intensitate handiko thriller batekin, baina eskala diferentzi batekin. Halako batean, berak biratu egiten da kutxan, eta burua jartzen du oinak zituen lekuan, eta denbora dilatatuz, hori bere baitan abentura bada. Baina emozio terminoetan, Nabaroneko kainoien halako labar ura eskalatzea bezala da. Orduan, Ryan 150 kilometro egin ditu, Esfingeren enigmak erantzun ditu, 1000 gauza egin dituela ematen du. Hurrengo galdera, mesedez? Ba, dago beste galderarik? Ongi, uste dut ongi esplikatu dituzula gauzak, eskerrik asko denoi.